Urnietako udalak ezagutzen ditu badaki zein diren irisgarretasun mailan herrian dauden arazoak. Horietako batzuei aurre egiteko Santa Lokadia eta Azkortekalea batuko dituen igogailu berri baten proiektua enkargatu berri du. Modu honetan urrak auzoko irisgarretasuna hobetzea du helburu ekimen honek. Urrakan bizi diren personek herriko plaza nagusira iristeko igogailu bat edukiko dute. Modu honetan, inolako malda, aldapa edo eskailerik ez dute igo beharko San Juan plazara iristeko. Gainera, inbertsio estrategikoetan herritarrok aukeratu zenuten Elizaren atzekaldea eta Idiesta balkalea batuko duen igogailuari jarraipena emango zaio. Inbertsio estrategikoetan ezarritako parametrotatik kanpo aurkitzen da urrakan ezarriko den igogailuaren proiektu hau lareun mila eurotik beheragoko dezentez, aurre kontua izango du. Inbersio estrategikoen parte hartze prozesuan, erritarrek egindako proposamenen artean, Idiazabalkaleko igualiorekin batera, herriko beste gune batzuetako irisgarritasuna hobetzea eskatu zen. Eta ikusi dugu udalean, urrakako igualiua aukere egokia dela horietako arazo batzuk ekiditeko. Santada Leukadeako orman igogailua jartzeko aparkaleku pare bat galdu beharko dira, zebrabide berri eta irisgarri bat egin beharko da eta sarbidea izateko aurrekaldean espazio egoki bat sortuko da oinezkoak eroso sartu ahal izateko. Azkorte kalera ateratzeko garaian, kale osoan San Juan Plazer iritsi bitartean eta Arantzubiko txorita gaineko bidegurutzera iritsi arte Irisgarretasuna betetzeko espaloietan egin beharreko hobekuntzak aztertuko ditugu